on? Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here.
Matizatuan eskaintzen ditugu, bertan ikus dezakezu nola geratuko den aldez aurretik.
eta nahi duzun aldaketa egin dezakezu diseinatzailearen aholkuarekin. Amets Altzariak, Alkaiaga poligonoan beran. Aristigain kanpina Zunbilan, Zunbilako herrigunetik 600 metrotara. Naturaz eta lasaitasunez inguraturik, aritz basoen artean eta haran eder batzuen erdian. Kalitatezko jakiez gozatzeko 100 lagunendako tokia duen jatetxea. Kanpoaldeko terrazan otordu eder bat ere egin daiteke. Pintxoak, bokatak, razioak, plater kombinatuak, menua eta karta aukeran. Lau 6 personendako edo 6-8 personendako mobil homak. Bi edo 3 logelakoak. Sukalde egongela guztiz ekipatua. Komuna, dutxa, portxea. Bungalobak 4-6 lagunendako tokia dute. Guztiz ekipaturik dauden komunak eta dutxak. Jolas parkean txirrista eta zubia. Era guzietako jolasak dituen jolastoki itxia, ostatuan jarritako pantalla batetik ikus daitekena gurasoen lasaitasunerako. Akanpalekua itzalezko partzela ugarirekin. Inguruaz gozatzeko kirolezko eta denbora pasazko ekintzak egiteko aukera zabala. Herriko igerilekuetara joateko aukera dute akanpatzera datotzen guztiek. Informa zaite www.campingaristigain.com web orrian. Zunbilan Aristigain kanpina.